Manu Geñe Beobide, musikari donostiarra. Txiki-txikitatik erakutsi zuen perkusiorako zaletasun eta gaitasuna. 5-6 urterekin, aitak bidaia ezberdinetatik ekarritako instrumentuak sofa gainean jarri eta horra aritzen zen jolasean. Horrela, 10 urterekin perkusioa ikasi nahi zuela esan zien gurasoei, hauek piano dota gitarra ikasi nahiko zutela pentsatu zuten arren. Perkusio ikasketak Errenteria Musika Udal Kontserbatorioan eta Musikene Euskal Herriko Goi Mailako Musika ikastegian burutu zituen. Musikenen zebilen urte haietan, musika garaikidearen inguruan zuen interesa handitzen joan zen. Helmut Lachenmann edo Peter Eötvös bezalako musikariekin izandako hartu emanaren ondoren. Haiek idatzitako obrak landu eta idazteko teknikak ezagutzeko aukera izan zuen, eta honek, zuzenean eraman zuen musika garaikidearen munduan guztiz murgiltzera. Proiektu ezberdinetan parte hartu du orain arte. 2017an Atazal duoa sortu zuen Naia Fernandezekin batera, eta diska ere sortu zuten, berak gitarra, ahotsa eta kajoia jotzen zituelarik. Urte berean Ikaro Ensemble sortu zuen Adrian Carro eta Ane Urbizu musikariekin, eta 2018an Donostiako Musika 15 parte hartzeko aukera izan zuten, 21. mendeko obrekin emandako kontzertu bat eskainiz. Egun, Portoko Esmae Unibertsitatean ikasten ari da. 2018an hasitako musika garaikideko performancean espezializatutako masterra burutuz, Miguel Bernat musikariaren gidaritzapean. Honez guztiaz gain, aktore bizitza ere txikitatik ezagutu du, entsaio eta emanaldi asko barnetik bizi izan dituelarik. Aipatzearren, 2 urterekin laburmetrai bat egin zuen, eta 10 eta 11 urteren artean zehonean bigarrena, Lepokoa. Figurazioa egitera joan zen, baina azkenean gaztearen rol nagusia egin zuen. Jone Amezaga, dantzari donostiarra. Gasteizko Jose Urruñuela Udal Dantza Kontserbatorioan burutu zituen dantza klasikoko ikasketak. Amaitu eta berehala dantzaz konpainiaren parte izatera pasatzen, eta 3 artez aritu zen bertan 2014 eta 2017 urteetan. Bertan, hainbat sortzailerekin lan egiteko aukera izan zuen. Jone San Martin, Lukas Timulak, Jorge Jauregi, Itzik Galili, Mikel Aristegi, Miriam Pérez, eta abar. Dantzaz konpainiarekin amaitu zuenetik beste hainbat lanetan ere ikusi ahal izan dugu. Los Días de Penélope, Noderen emakumeak edota zerbait noizbait nonbait lanetan, eta konpainia ezberdinekin ere lanean aritzen da. La Sala, Txintxirrin, Teatro Paraíso, Ingrid Magrinja, Mugmus Laborategia. Berak sortutako lanak ere ikusi ahal izan ditugu. Bat aipatzearren, 2019an, beraiei proposatutako lan batetik 100 sortu zuen Miren Lizeaga dantzariarekin batera. Etxeko txinkiengan pentsatutako lana. Arizari eraikia, eta 100 gorpuztua. Dantzaguneak antolatzen duen sortutakoak 16 deialdian bere zerbait, noizbait, nonbait proiektua hautatua izan da dantzagunean egonaldia egiteko. Bertan, sorkuntza prozesuei buruzko ikerketa planteatu du eta Manu Geñerekin batera aritu da. Dantzagunean aurkezpena dagoeneko egin dute eta igande honetan bertan Tabakaleran arituko dira. Beren proiektuen berri emateko hemen ditugu gaurkoan 2 artista gazte hauek. Ongi etorri bigarren kafeko kafeutxera, Jone Amezaga eta Manu Geñe. Esker. Arratsaldeon. Etorri. Beno, Manu Jone, nik aurreneko galdera egiten dut, eta ez da izaten oso galdera teknikoa, artestenikoi dagokionez, baina ala beharrez egiten dugu. Tarte honi kafeutxa deitza erabaki genuelako, bigarren kafe izena duelako saioak, eta euskalo zergatik eta galdera honakoa da, kafezaleak zarete, bai, ala ez, eta eskatasunez erantzun, ez? Bai, oso. Baitare. Mira, bia kafezaleak. Eta kafezale gehiago ditugu. Da, ez dakite, batzutan egiten dugu la pixatatzera, bezetan aurrera, esaten dugu estadistika kalkulu egin behar dugulo. Bai.
Bueno, igandean, aipatu dugu, Tabakaleran izango zaretela, eta niri oso bitxia iruditu zait edo politia, zuen lanaren sinopsia hizkuntza ezberdinetan egina dago, ez? Portugesa agertzen da, zu oporton zabiltza, frantsesa, ingelesa, euskara, gaztelera, eta horrez gain, ez dakit hori den zuen, bueno, aberastasunaren edo isla pixkat, eta horrez gain ateratzen dira horrelako hitzak, elkarrizketa, memoria, jokoa, hitza, bera, melodia. Zer da ikusleak lan honetan topatuko duena? Bueno, ez, pixka sinopsia zen, azkenean obra honen barruan bazegon testuekin egindako jolas bat, eta hotxak ofean grabatutako horrela 5 minutuko audio bat, izan daiteke musika pieza bat, edo ideia printzipala, eta igande honetan aurkeztuko dugun ideia da laburmetrai bat egitea, ez? Eta 8 horrekin eta bar. Eta pixka sinopsia hortikan joan zen hartu zuen ideia hori, eta horretik agertzen dira hitzak nahastuta, eta pixkat sartu genitu hitz batzuk, guretzat oso garrantzitsuak izan direna prozesuan zehar, ez? Zirala jolasa, zirala elkarrizketa, zirala memoria ere bai, eta pixka bat horregatik da sinopsi hori horren bitxia, ez? Ez dakit. Gero zer aurkituko duen, ez da errexia esplikatzen, Bai, bueno, ez, horragian elkarrizketa bada hitz klabe bat, ez? Hasieratik nahi izan deguna, bai izan da gure arteko elkarrizketa bat izatea, eta batez ere disiplina ezberdinen elkarrizketa bat izatea, eta lankidetza bat, ez? Hortan asko oinarritu gera, beti saiatzen hizkuntza bateratu bat, edo sortzea, eta horregatik da elkarrizketa ere, eta bueno, beste alde batetik, zuzenean asko improvisatzen dugunez ere, nik uste dut elkarrizketa bat, bai espazioarekin eta ikuslearekin gertatzen dela. Bai, interesgarria, bai. Eta iruditu zait, Manu, ez dakite, zuzena bien, trailerrean zuk ere mugimendua erabili duzula, aktore bezala aipatu dut, zehor egin izan duzula, edo beti inguruan izan duzula mundu hori ere, mugimenduan barneratzen zinen lehen momentua izan da, zu dantzan, edo eta aurretik ere horrelako zerbait egina zinen? Ez, lehenengo aldia da, bai. Azkenean pixkat bilatzen genuen hori, ez? Baina jende, pertsona batek baino gehiago esaten zuen, eta sartu zenean hori ikustera, espero zutela ikustea musikari bat eta dantzari bat, eta aurkitzen duten lehenengo gauza dela, zerbait ezberdina, ez? Ze da, musikaria dantza egiten, dantzaria musika egiten, eta asko hitz egiten dugu hasieran justo, gestuak eta gestualitatearen musikaz, eta bar. Eta orduan, hori zentzen modu bat, mugimenduan sartzeko, baina nahi gabe bilatzen genuelako hori, ez? Pixka bat, sorkuntzaren bilaketa horretan aurkitzen genituen, guazen hemendikan bideak, ez? Eta orduan horregatik bukatu dugu, baina, bueno, egia da, aurreko urtean hasi nintzela unibertsitateko dantza klase batzutara joaten gehiago, eta egia da, dantzarekin, azkenean urteetan harreman gehiago izan dutela, eta pixkat mundu horretaz edan detela, eta interesa piztu zaitela, ez? Baina izan da, lehenengo aldia. Begira. Nik horri buruz esaneko nuke, azkenean, igagian dantzanez, baina perkusio korporalean ibilizeranez, hori, gestualitatera bideratuz edo bai izan dela komunan eukidegun gauza bat, ez? Agian ni mugimenduarekin hurbildu naiz, edo nik mugimendu deitzen dio danarekin, dantzari naizen enean, eta Manu bere musikatik, baino perkusio korporal batetikan, puntu berdinera iritsi gera, ez? Eta bueno, hori interesgarria izan da, ez? Igual dantza bezala ez, baino bai, gorputza, bai, horregon dela. Bai. Mikrofonoak endu diazu. Esan nahi nun, Jon San Martin eta Olatz Beobideren kanpo begirada izan duzuela, zertan izan dira lagun? Hori izan da egia esan oso aukera ona, lujo bat izan da, aipatu ez zuen sortutakoak laguntza honi esker, euki ahal izan dugu diru bat edo tarte bat, kanpo begirada bat eukitzeko, eta Jon San Martin
nik aurretikan ezagutzen nuen, eta bere lan asko gustatzen zait, eta beraren gana jo genuen, batez ere, berak asko egiten dulako normalean, Mikel Errenieto artista sonorarekin egiten du lan, eta bueno, improvisatzailea dira, eta beti beraiek ere elkarrizketa hoietan ibiltzen dira, orduan uste genuen oso egokia zela bere begirada. Eta orduan gu hilabetez egon ginen dantzaguneako egonaldi hartan, eta Jone astebetez egon zen gurekin, eta bueno, azkenean kanpo begirada beti da oso lagungarria, ez? Bueno, barruan igual zaudezu zure historiekin, eta baino kanpotik beti ezberdin ikusten dira gauzak, eta lagungarria da, eta bueno, berak ezakitze izan zen gehien lagundu ziguna, baino... Ezakit, gogoratzen ez hasieran lehenengo gunean ikusita gero ordura arte montatu genuna edo prestatu genuna, santzuela, ni oso kanpo begirada txarra naiz, ez niri dena gustatzen zait, eta hori esate dizu, Jon San Martin bezalako pertsonateak, la kriston esperientzia dela, guretzako erreferente bat dena. Orduan, horrela hasi ginen, eta gero konturatu gabe hasi zen sartzen, pixkanaka etzun sartzen eskua eta esaten zuen hau aterako dugu, eta hau egingo dugu, baizik eta jokuen bitartez eta ariketa ezberdinen bitartez, juten ziren ateratzen, ideia oso interesgarriak edo lantzen ideiak, ez modu batera, kasi espero gabekoa, eta jontzen aste horretan zehar gu gidatzen oso ongi, ez? Ordan, ezakit, gehiago lagun zigun improvisazioaren aldetik, eta ariketa asko landu genitun, eta pixkat horretan. Bai, eta agian segurtasuna eman zigun ere, Bai, eta gero azken astean Olatz Beobiderekin egoteko aukera ere eduki genuen, eta bera zuzendari den bezala, oraindik kanpora goko begirada bat edo eman zigun, ez? Nik uste. Ja, gainera berarekin egon ginean, Niesen auditorioan ginean, azken residentzia teknikoa egiten, eta orduan baina gauzak eszenara eraman genitunez, berak ere hortan asko lagundu zigun, ez? Bai, eta argiekin, eta pixka bat erritmo hori mantentzen, zaila da 3-4 egun dazkazunean antzoki batean, horretako suerte bat zena, baina teknikariak ere etorri ziren gurekin, ez dakiz zer, eta pixkat olatzek lagundu zigun eukitzen erritmoa hor, zuzendari honaren papera egiten zen, orain hau, eta pixkat horretan laguntzen zigun. Igual momentu batzutan txokatzen genuen, baina bai asko lagundu zigula hori aurrera eramaten, ez? Kanpo begiradak ziurrenik onak izango dira lantzerako orduan, baina kanpo galderak ere gustatzen zaizkigu guri asko. Eta orduan sekretutxo bat kontatu behar dizuegu, datorren asterako gonbidatua zein den jakingo dugu, akaso ja badakigu, baina tira. Ez dizue gorainik esan. Oianak idatziko izango izue, aizue bietako bati edo bioi, bidali ez dakin norentzat galderaren bat. Gainera badaki zein diren eta elkar ezagutuko dute. Ustut musikineko pasiotan asko topatu dute elkarreta. Jo nere batekin dantzatu dela uste dute. Aize emozionatu. Hori jakingo duzu, Eta orduan Oianak eskatuko dizue galdera bat eurentzat. Baina guk aurreko asteko gonbidatuari eskatu diogu zuentzako galdera, Erika Olaizola izan genuen gurekin, eta hau izan da berak egin dizuen galdera. Kaixo bikote, hementxe nere galderia. Badaukezue emanaldi aurretik, ritualik, ohituraik, maniaik. Eta, jakin dut igande hontan estrenatzen zuela, kakapila, eta ian edo hemen elkarrez hartzeko aukera dakeun. Ala, musu bana. Nik banuen ritual bat, tontoa, 10 urtetan rastak izan ditut, eta atera baino lehen rastak lotzen dituen. Baina aurten urtarrian moztu egin ditut, beraz, ritual gabe gelditu. Eta Riren bat bilatu behar. Bai, beste bat bilatu behar da, Total. Rasta gordeta dituzu akaso, egin zitek ez zerbait ez. Hori zen ritual. Emanaldi aurreko estensioak, ez? Rasta gordeak hartu eta nola bai lotu eta... Zu Jon ez duzu olako ez? Bueno, zakit, olako ritual edo maniarik, ez, beti lagun batek beti esate zuen, eta hori lapurtu nion, eta
berak esaten beti, el escenario es mi hogar, eta askotan hortan pentsatzen dut, atera baino lehen, baino. Bai. Esan dut lehen, ez? Lan hau badela sorkuntza prozesuaren ikerketa moduko bat, eta nik galdera hau Jonez zuretzat izango litzateke pixkat, zuk edozein musika motarekin dantzatu duzu, adibidez, dantzazekin badago ikuskizun bat, non Nina Coyote eta Txitxo Tornadoren musikarekin egiten zenuten, zuzenean ere egin zenuten, eta ondoren beste pieza bat berriz Schubertekin, ez? Oso musika estilo ezberdinak. Zuk lan egiten duzunean sorkuntza horretan adibidez, musika aurretik edo musika oinarri hartuta sortzen duzu alderantziz elkarrizketa horretan akaso kasu hontan desberdin, nola egin ohi duzuelan? Denetatik. Osea, moduak dena dira, orduan ere sortzailearen arabera edo lanak eskatzen duenaren arabera. Bai, askotan agian ideia bat dago lehenago eta koreografiarekin edo estenekin hasten da eta gero musika bat bilatzen zaio. Beste batzutan agian musika bat dago lehenago eta horren gainean egiten da, edo askotan kontatu nahi denak edo obrak daukan esentziarekin edo garaiarekin lotuta dagoen pieza musikal batzuen gana jotzen da, ez? Eske moduak mila dira eta nik modu askotara egin dut lan, sortzaile ezberdinekin. Entzuten nahi, ez musika esaten nahi, sonatze itonek. Zuek ez zarete konturatzen, baina streaming bitartez jarraitzen gaituztenek ikusiere ikusten zaituzte. Horentxe, dantzan ari zaizkizu ikusten, eta noski Oianak arrazoi zuen, hemen izan zenuen bide lagun datorren astean gurekin izango den gonbidatu. Bai, ez da hori izan. Inar datorre do. Inar Sastre eta Jago Basia zaran, etorriko dira gurera, harineketan proiektuaren inguruan aritzera, eta beste gauza askota, ze bi. Hoi ere ez da egite nola mikrofona moztuko diogun. Adibidez, Inarrekin Mugmus laborategian nabil, eta hor bai, azkenean taldean, bi musikari eta bi dantzari gera, orduan hor bai, sorkuntza ere, batera doan zerbait da. Orduan, modu askotara egin daiteke. Baina, justo gure lanean, hasteko puntu garrantzitsu bat, eta aurretik guk gure artean izandako elkarrizketa askorengatik edo, bai zen nahi hori bi disiplinak horizontaltasun batera eramatearena, ez? Eta ez izatea bata bestearen dependiente. Eta hori ere, nik duela askotikan buruan daukaten ideia bada, ez? Nola askotan, azkenean musika entzutera uste dut, edo musika mota bat behintzat eziagoa gaudela, eta musikak asko markatu ezakela dantza. Eta horregatik ere, interesgarria iruditzen zait, biak, batez ere bai zegertatzen den musikari dantzak entzen diozunean, edo alderantziz, ez, indarra galtzen duen edo ez, komplementatzen diren edo bakoitza bere bestearen dependiente den edo ez. Eta hori izan zen gure hasierako puntu bat ere. Horregatik, mila modu daude, baina guk hau ere esploratu nahi genuen, eta nola ideia berdin bat edo jakin gabeko ideia berdin bat, baina behintzat, puntu beretik abiatzeak zer ekarriko lukeen edo. Ez dakit zerbait gaineratu nahi duzu, Manu, zuk zure esperientzia edo sorkuntza prozesu honetatik, edo? Ez, hori pixka bat izan zela hasieratik, nahi genula iritsi puntu batera, ez ezaguna zen abiontzako, pixka bat horizontaltasuna epatu du Jonek, eta pixka bat hori ez, kolektiboki, bilok leku berdinetik sortzea, eta musika eta dantza horrekatu egotea, eta pixka bat puntu horretatik. Orduan, egia da ere, karo, musika ez da berdina, esan duzen bezala, Schubert edo Nina Coyote eta Txitxo Tornado, baina ere justo lantzen ari gehan musika, ez da ere zerbait melodikoa edo zerbait horrela, ez? Orduan horre guztiak ere eragiten du, nik uste bestez bilaketa horretan, eta nik uste modu asko daudela, ez? Eta guztiatu gara justo bilatzen puntu bat, berria zen abiontzako, ez dela nik jotzen eta besti bat eta zuk dantzatzen duzu, edo zuk dantza sortzezu eta nik horria besti bat egiten diot, baizik eta biak batera sortuko ditugunak, ez? Pixka bat hortikan hasi zen eta hortikan goaz,
ez zuzenean ere improvisatzen dugu, orduan hortik handi joa denbora guztian. Bai. Bueno, eta ere, argi geratzeko, oraindik sortze prozesuan dagoen lan bat dira. Eta ez dakigula oraindik nora jungoen, ez da estreinaldi bat, ez da antzeko ezer. Igual nire buruari esateko da, Ondo dago, gauzaiak norberari reafirmatzea eta garbi guztea. Ez da txarra. Lehen aipatu dugu Manu, Atazal, sortu zenuela nahiarekin batera. Ez dakit disko batera atera zenuten, ez dakit hortik ere jarraitzeko asmoa duzuen, edo gainera hemen askotan aipatu dugu Iker Lauroba, eta bere estudioetan grabatu zenuten, ez da? Orduan, hori ere betxea. Atzora aipatu genuen, dobleta zeukela dokan, eta... Izan nintzen. Egia da, zerria. Egia da. Kendu mikroak endu behar. Gu ezin aterata hemen. Karo. Eta ez dakit proiektu horrekin edo jarraitzeko asmoa duzue, hor geratu zen zerbait da, edo akaso? Ez, grabatu genuen diska, tebili ginen kontzertuak egiten, eta izan zen 2 urtez edo ebili ginen horrela tapera, nahi eta ni ezagutu genuen pixka lehenago, baina hortik hasi zen. Eta gero nijo nintzen oportora, eta oraintxe bukatu dut, ikasketak oraintxe bukatu ditut, itzuli naiz. Eta egia esan, bada denbora asko, ez dakidala zer nahi eta, zasik beraz hau entzuten balin badu, bihar dituko zaitut nahi. Total, hau seinale handi da. Eta ez, egia esan, nire ikasketak dira musika klasikoa, eta hortikan bidea egin nahi dut, noski, baina beste musika motak ere landu izan ditut, eta asko gustatzen zaizkit, orduan. Pentsatzea ez dakit Atazal izango den, baina zerbait baina beste zerbait izango da. Bai, Eta diskoren abesti baten bideoklipean Jone azaltzen da, dantzari. Hori izan zen zuen lehenengo kontaktu profesionala? Profesionala? Bai. Ustez bai, ez? Bai. Kasu horretan, abestia egina zegoen, eta zuk horri jarri zenien mugimendua, ez da? Hola izan zen. Eta improvisaketa izan zen, naturan da, uste duz, bai, ez da? Bai, baso batean. Basoan hori da. Ez dakit irudiak Iñigok hortxe ikusten ditugu. Paula da beste dantzari, ez da? Bai. Bai, kanta egina zegoen, eta bideoklip bat egin nahi zutela esan ziguten, eta bai, egia esan improvisazio asko egon zen, baina oso esperintzia polite izan zen, bastante txukun gehatu zen. Entzulea, edo ikuslea besan dariko da pentsatzen, non geratu dira Manuren rastak, eta non geratu da Joneren melena luze hori. Bai, hortitxo batzuk pasa dira. Proiektu berriaren behar bat izan zen, egoazen, hemen zamak entzera. Bueno, aipatu dituzu hainbat proiektu Jone, hainbat artista ezberdinekin, badirudi garaiek ere hala behartzen dutela, ez? Proiektuak non nahi heldu, batetik bestera, askotan nahiko genukeen ibilbidea nahikoa luzatu ez, eta badira gauza berriak. Nola ikusten duzu dantza garaikidearen egoera une honetan, eta zer gehiago esan, ez? Gaina oso momentu berezia edo konkretua dugu pandemiaren giro guztionekin, baino alko bagenu pixkat pandemiaren girondatik urrundu eta ez dakit, zertxo bait urrundu eta prisma zabaldu, ze puntutan zaudete, non zaudete, noruntzgoa zen hortan, ze esan genezake dantzagarikidearen egorari buruz? Wow. Galdera zabala da, gehiek igual, bai. Eta zaila da oso egoera puntual untatik kanpo hori aztertzea, ezta? Bai, aipatu dezuna denboraren, denbora gutxi izatearen gai hori edo alik eta azkarren produktu ateatzearen behar hori nik uste dut oso presente dagoen gai badela, ez? Halako estres kreatibo moduko batean bizi gara. Bai, pena bada nire ustez behintzat azkenean jakitean undagoen limite hori obviamente jan behar dugu, eta orduan produzitu behar da, baino bai iruditzen zait azkenean dano jotzen degula urtean behintzat estreinaldi bat ateratzera, eta azkenean horrek batzuetan investigazioari edo sortzen den horrekin denbora bat edo nahi aina denbora eskaini gabe estreinatzera eramaten zaitula egoera horrek, ez, eta hori bai uste dela pixkat pena, kalitatean afektatu dezake eta baita sortzailearen nahietan.
baino, hori, lehen esan bezala, uste dut oso ekilibrio zaila dela, hori, atera behar dena eta atera nahi denaren artekoa. Eta, nun dagoen garaikidea, uste dut ez dela... Bidean dagoela. Bai, ez dela berria, bastante marginatua dela arte eszenikoetan. Naiz eta, justo Gipuzkoan badaude talde de xente eta gauzak egiten dira. Batzuetan agian, nire galdera da ere nola lortu zubiak ikuslegoarekin, ez? Nola lortu ikuslego berria, ezakit. Lehen aipatu adibidez Mikel Martinezek, ez? Kafe Bilbao, teatro formato txikikoa, dantza ze bere garaian ere egiten zituen pintxopote dantzatuak, ez dakizu garai hartan bat zeunden, ni bat ikusi nun. Uste duzue horrelako formatuak izan daitezkela agian bide bat ikuslearen gana hurbiltzeko, bai dantza, bai antzerkia, bai musika, kontzertu ezberdinak eskaintzia, izan daiteke modu bat, akaso? Bai, azkenan uste hori bai dela, ez? Publiko antzokiraz badator, guazen publikoa dagoen lekura, ez? Azkenean lema hori jarraitzen du horrelako proposamen batek, eta bai, nik uste oso egokia dela. Ez, nik gehitu nahi nun, bai, jon ezagutzen dutenetik, eta bai, gertuko jendearen gatik, ikusi detela dantza garekidea, o dantzariak, prekaritatean bizi zirela duela 5 urte, eta orain egin dena da, onditu artista askori gertatzen ari zeien bezala. Bai, dantzan eta besteetan gauza konsolidatuta zeuden disiplina horiek agian izan daitekeela musika klasikoa, euskadiko orkesta bat bezala, dezakize, horri jarraitzen du funtzionatzen, baina adibidez musika klasikoan bertan ere nik ikusi dut, talde txikiak, ez dute bizirauten, pixka bat dena erortzen ari da, egoera honengatik, baina lehen ere, bazen ja prekaritate puntu bat, eta dantza garekidan oraindik handiagoa zena, ez, nire ustez. Eta pixka bat, pintxopotena eta hori da betikoa, guazen sustatzera, baino gero buelta behar du. Guk egin dezakegu, gure esku dagoen guzti hori eta gehiago, egingo degula beti ez, horrela nahi dugu, baino egia da beste buelta hori falta zaiola lehen, eta orain, evidentemente, orain ikan gehiago, ez? Hori gehitu nahi nun bakarrik. Manu, lehengoan aipatu genuen hemen Igor Arostegi perkusionista izan zen gurean, eta hitz egiten genuen, ez, formazio klasikoa eta musika modernoarekiko, bide horretan, nola ari egokitu ditzaion azken proiektuetan, eta suakairekin, eta beste esparru batutara jotzea. Ikusi dugu zure kasuan, aipatu duzu dagoeneko amaituta duzula, musika garekideko performancean espezialitateko masterra egin duzula Oporton, ezta? Baduze perkusionistok akaso transversalidade hori, estiloetan batetik bestera aritzeko gaitasun berezi bat, edo kasu konkretu batzutan basatzen da, eta zuri horrela piztu zeizu, tira, hemendik, performanceetatik joko nahi dugu. Lehenengo aipatu nahi dena, grazia asko egiten dit, entzutea titulu guzti hori. Horrela da, horrela ikusi. Musika garaikideko performancean espezialitateko masterra. Entzuten ja pialdizten, no bitxaten, Bai, egia da, nik nintzela Mikel Bernaten gana, Mikel Bernat dala musika garaikideko, referente bat niretzako, eta badala, bai, egia da ezagunagoa dela hemen, Portugalen baino, baina Portugalen sortu du azken 20 urte horietan, konpainia bat, ezakize. Eta egia da, perkusioan gertatu dena dela, azken, instrumentu, da oso antzinako instrumentu bat, ze perkusioa, ezakit noiztikan jotzen den, baina beti da nahi ideia, baina instrumentuak, gaur eguneko instrumentuak, azken mendean sortu direla. Orduan, errepertorio guztia idazten hasten da 20. mendean, eta perkusioan kompositoriak aurkitu zuten puntu bat, non nahastu zitzaketen gauza asko, ez? Bai musika teatrala asko sortzen da perkusiotik, mugimenduaren ideia ere bai perkusioan asko sartzen da, gestoen musikalidadea, orduan perkusionistak gera, pixka nik aipatzen nuen, beste perkusionista batzuekin hitz egiten, esaten zuten, botila batzuei putz egin bar zaie, ezakize, perkusionistak egin bar da, harri batzuk jota perkusionistak, naiz eta ez izan perkusionistaren lana. Gerora, bai hasi dira zabaltzen hori beste instrumentalistei, ez? Baina egia da perkusionistei beti jarri zaiela paper hori, eta nik uste tortikan agian datorrela transversalidade hori, edo musika garakiderako joera hori. Egia da musika klasikoan plaza gutxi daude, orduan gu jotzen dugu beste puntu batzuetara, eta gure instrumentua nahiko berria den, ez da
asko ari denez berritzen azken urte hauetan nik uste jotzen dugula horreraka, edo beste musika estilo batzutara, izan daitekeela, ez Suakaia aipatu duzu, pixka bat hori ez, bilatzen dutela musika rockerago bat, edo ezakit, hortikan. Denbora gutxi geratzen zaigo, akaso azken galderatxo bat egiteko aukera badaukago, Bueno, bain proiektu honetan zaudete murgilduta, baina etorkizunerako badaukazu zerbait buruan? Bueno, nik uste oraingoz etorkizuna proiektu honekin jarraitzea, ez? Work in progress dagoen proiektu. Eta, bueno, oraingoz, hola epe laburrera, martxoan badaukagu beste egonaldi bat egiteko aukera Azalan, Arabako espazionetan, eta hor bi astez, 15 egunez egongo gera, justo galdera horri erantzun bat bilatzeko. Perfecto. Balio digu erantzun horrek. Aipatu nahi nun, barkatu, baina lehen pasain dela, eta gure egonaldia hasi zela Garaion sorgingunean, Araban, Ozaetan, eta izan zela espazioa mantziguna dena, hasieratik, gaina berez junbarginen area egitea egonaldi bat martxo, apirilean, uste dut, konfinamenduagatik atzeratu zen, datak mugitu zituzten gure, eta horre hasi ginen, eta pixka bat, bueltatzen gara Arabara sorterrira ez ere kontaktu honekin eta bai oso eskertuta gaude. Zirkuloa izteko. Hori da, bai. Beno, 5 minutu falta di arratsaldeko 6etarako eta guk agurtu egin behar ditugu gaurko gure gonbidatuak, Manu Gaine eta Jone Amezaga, gainera, agurtzeko aukeratu duen kantua bera ere Atazal proiektu ontatik entzuten ari gara itotzen, eta itu aurretik agurtuko dugu gaurkoa, ze hitz egin asko ez dugu hitzen, baino entzun dugu, Oiana Maritorena datorren ostegunera arte. Aurreratu dugu ja, da esango dugu, gurekin Iñar Sastre eta Iago Bastiazaran izango ditugula, eta primizia aurreratu behar dizuegu. Eurekin harineketan eta dantza oinarri duen proiektu hortan, Oiana Maritorenare dantzan jarriko dugula. Manu eta Jone, mila esker eta nahi duzen arte. Eta goiorizu, bihar arte, aste amaituko dugu. Eta entzulei plazara baduzue, bihar arratsaldeko 4etatik aurrera hementxe izango gara, bigarren kafearen sintonian, naiz irratian ostiralean, betiko kontuak, amonak etorreko zaizkigu, Elizaren eta emakumearen inguruan aritzeko, Kontxita Beiti eta Mari Miogalde, Josu Iztuetarekin estatu batuak zeharkatuko ditugu ekialdetik mendebaldera, eta Lur lanari buruz hitz egingo dugu. Alua, amatasuna, umeak, gauzasko tartean eta bere protagonistak denak izango ditugu, baita Mai Gorostiaga gure kolaboratzailea ere bertan murgiluta dagoelako. Beraz, eta ze galdu arratsaldeko 4etan ikusiko dugu elkar. Izan ondo, aio.